Gainera, zintzotasuna esan genezake krisian dagoela. Geroz eta jende gutxiago da. Horrela da, ez dutxutela ikusi zuen programak urteak izango direz, baina ez oso telebista gutxi kontsumitzen dut. Ondo egiten duzu. Hala ere aplikazioarekin baina ez nire elefante bat, ulertzen duzu. Konparau behar badugu gaur egungo gazteria eta gaur egungo joerak zeintzuk direzen, nin neure kasuan, telefonari begire geuza bat ikusteko, eskaladako bideo bat edo peli bat mendikoa baitarez banago zinema baten edo mendiko festival baten eta bar, benetan, aspertu egiten az. Sare sozialak zuk kudeatzen dituzu? Ez, eta ez ditut eta irakurtzen. Eta daroat, ez dakit ustota astebete terdi ezer jarri gabe, eta naz baita ere elefante bat horretarako. Ni neure burua tontotza hartzen dut. Beste norbaitek kudeatzen dizkizu? Bai. Edo laguntza jasotzen duzu? Ez. Ze batzutan Ez, enpresa bat dago eta bere egiten dute. Profesionalak ere? Bai, profesionalak eramaten dute. Baina bai hori, beti hor, venga, ale, ez jarri zezer, venga, inberdozu bideo bat, baina ez dakit, nik ere, zu bezalazekin, 40 urterekin, bideo bat asko egiten ditut, bideoak zoriontzeko, ez dakit ze ekitaldi honentzako, edo emoteko baitare, ez dakit, egunero bi hiru bideo grabatu behar dodaz, baina ni neu, sare sozialetarako eta bideok eta egitea eta kosta egiten naz, edo kosta egiten jata pilo bat, edo saltzen gauzak eta bar, uste dut bestera batera izan barko zala. Está bonita. Bueno. Oye, maravilloso. Muy emocionado, mis hombros están ahí. Now we are in the moment that we will switch on the lights in the school. 1, 2, and 3. Ondo gauzkatzen dokumentalaren izena. Anguar, argiz beteriko filma, argiak nolabait esateko. Hori bai, ez iztezu galdetu zein hizkuntzatan. Ni neukin un ideia originala, nolabait ere, hau segaitik ez batu, hau da, orduan pieza guztien engranajea nolabait esateko neure eskutik etorri zan. Eta gero horretarako dago sekoiztetzeak, horretarako dago zuzendariak, horretarako dago gidoilariak, kamalariak eta bar. Norberak danan gainean egon behar bada. Eta dan hau jaio zan Eki Fundazioaretik. Eki Fundazioa sortu zen 2016 garren urtean. 2017 garren urtean martxan jarri ziren eta 2017 garren urtetik gaur arte 70 instalazio fotovoltaiko jarri direla martxan Afrikan, batez ere, Sahara azpiko herrialdetan. 3 izan direz Asian gure eskutik, 2 Nepalen eta 1 Pakistanen. Orduen, niri kriston ilusia egiten dozte, niri neu izanaz lehenengokoa lagunduten, handa hemen, kotxe batera matea eta gero ez da gizer, baina ikusi nabanean, zelan antolakuntza aldetik fundazio hau,
Gelditu nintzen maite minuta, eta erabat maite minuta. Dana monitorizatuta dago Bizkaitik, ez? Getzondeki ez gulego nagusiak. Eta zuzoaz, eta venga, Angel, antze, ni beti pasatzen azena, erakutsi ez dezu, zelan dago zen instalazioak, eta dekuzu egunerotuta segunduro zelan dago zen bateriak, zelan dagoen konsuma, zelan dagoen, dana, informazio guztia, ez? Instalazio hori txiki gelditu bazan. Eta instalazioiek zertarako? Ospitaletan, eskola txikietan, eskola handietan, eta batez ere leku, ez dakit, zezango txut, Home Leon egongo da 3-4 ordutara Fritaunetik, baina Fritaunen da Sierra Leoneko 3 burua, bertan egon gile eta entzulek nolabait ere jakiteko Sierra Leonan inguruan berbaz gabizela, 7 milioi biztanleko herria dela, eta 3 burua Fritaunen dago kanpo kaldean, dagolako ia moduko bat, pasaia bezala, eta dago barku handi bat, da generadore handi bat, eta ordaintzen baldin badute fakturea, deki diesela, edo ez dakit zerragaia dekien, edo kerosenua, eta horrekin deki argindarra, ez baldin badute ordaintzen fakturea, ez dekiela argindarrik, horregaz esaten dut zutana, hori hiriburuen, eta gero aparte, generadorea bakotzadeko beretzean, eta bar. Home Leon bezalazeko errizka horren, egitura horrekin, zer egin zan, lantalde bat Inglaterratik bereziki, lan egiten duela bertan, orduan ez dakit nik zelan ezagutu ziren ekikoekaz, eta montau zen instalazio fotovoltaiko bat nahiko handia, 200 paneletakoa, 200 panel 2 bider bat metrotakoak, orduan horrek energia desantea moten duna, eta horrekin deki etorkizun bat, ez? Esan behar da, 9-13 urte bitarteko umeak Sierra Leonan, 130 kalean bukatzen dula, ez? Beraien gurasoak abandona egiten zaituzte, pentsau 9 urteko mutiko eskor bat edo neskatza bat zarela eta abandona egiten dutzuela. Eta abandonatzen dutzue, ezin dutzuelako mantendu, ez? Eta derrepente egun batetik bestera kalean aurkitzen zara, eta logikoena pausoak izaten direz, Fritaunen bukatzea. Fritaunen bukatuten duzu, eta Fritaunen zauzenean poliziak ikusten bazaitu, lehenengoz, bigarrenez, hirugarrenez, bukatzen duzu espetzean. Ni neu empatia berba, empatia hitza, berbea, pelikula honetan, Anguar pelikulan asko dago, orduen, frequency deritzon lege horrek, dator gurasoak abandonatzen dutzuela, eta gero bukatzen duzu kalean, eta 3. ikusten dutzuela polizian, eta bukatzen duzu kartzelan. Eta pentsa 9, 10, 11, 12 urteko mutiko eskor bat zarela, ez? Orduen askotan hori, hemen Euskal Herrian esango genuke, nik ikusten dutela asko, ez azkenean bakarrik mugitzen gara guri afetetan badozku, eta baina gaur egungo gizartean, nik ikusten dudaz argizpi barriek eta badagoz giuz berritzegi asko, eta beti egiten da berba txarto gazteriaz, eta nik ikusten dut gaur egungo gazterian gauza positibo asko dagozela baitare, ez? Eta beti, alpinismoan zikeren gertatzen da hori, ez? Lehengo garai batekoak, ez kasu guztietan, baina bai, eske gure garaian eta bakarrik alpinismoan pentsatzen dugu gure garaian onena izango zalakoan bezala, ez? Eta beti eske lehen iten zan, eta ostetik datozenak inongo garrantzirik gabeko gauzak ingo baziren bezala, ez? Bakotza bizi izan du garai bakotza, eta gaur egungo gizartean baita ere ikusten dut beti erortzen garela trampa beretsu horretan, ez? Gaztei kritika bialduz, eta nik ikusteot aukerak emon behar direzela, ez? Aukerak, eta gaur egungo gizarte honetan, eta gaztei zuzenduta, ez dago zela inongo laguntzarik, ez? Lehengoko denborakaz konparau ezkero. Zentzu horretan pentsatzen dokumentalak berak aipatu dituzun balioiek nolabait transmititu egiten dituela. Empatiaren izan daiteke bat, beste bat izan daiteke energia buru jabetza oso modan dagoen hitz bat da, baina asko irudikatuko dute, hilabete bukaerako faktura murrizteko edo ekologikoagoa delako, baina aldiz, hemen irudikatuko dena edo ikusleak ikusiko duena da, zure biziak goitik bera baldintzatu edo bizi aukera bat emateko bidea dela energia edukitzeak. Buru jabetza zentzu zabalenean. Nik uste balio erantzi asko deko zela filmak, ez? Baina alde batetik geuk 3 bloke edo 3 ardazten nagusi dagoz, bat da Nepal, neguko espedizio baten, gero kontinente bat, Asia dana, bigarren kontinente bat Afrikara, alako baten salto egiten dugula, eta gero bukatzen dugu berriz ere Asian, Pakistanen, ez? 3 herrialde
nahiko progresiaren datari begitute oso behan dago zenak, kutsadurari begitute eta kamandu da Asia mailan hiribururik eta kutsakorrena, eta bar. Eta gero gaur egungo energi berriztagarriei zuzendu da, ze panorama dekogun, Euskal Herri mailan, etxe mailan, eta ikusten da zelan eolikoak, zelan polemika asko datozen, eta nire ustez geusekin bedire buruagaz eta hartuten dire zen erabakiak izan bedire luzera begitute. Film honetan ere ikus genezake horixe, zelan posible izan da argi indarrarekin, hortxe dagoela, Euskal Herri mailari begitute uste dute Bizkaian deko gule estatu mailan eguzki ordu gitzien, 1900 ordu, ez banaz ekiboketan, konparatuten badugu Huelvarekin daudela urtean 3400 eguzki ordu, ez? Orduan, gaur egun nuklearrak, termikak eta zelan gas eta bardana garestitu da, badirudi Euskal Herri mailan baita ere zenbakiak irtetzen direla, ez? Orduan nik uste dut hortik jo beharko gendula, ez? Hortik jotzearena, guk geuk ikusi izan dugu, ez? Bekan paleku baten zer dan plaka garbitute ez da izer, baina gure kontsumoa hortik atara dugu, 3 hilabetetan, eta ez dugu zautu ez da litro bat inongo generadorarena. Gero bestalde batetik, kontutan emartu behar dugu, bai Segalanen edo bai Pakistanen nangapar bat azpien, nangapar bat izango da munduko mendirik eta haundinetarikoa bai volumenean, eta justo mendi horren azpian dago eskola bat, nitzako da munduko eskolarik eta derrena, Gunter Mountain Messner eskulen izena daroana, 2002an eraiki zan Rijon Messnerren fundazioaren eskutik, eta orduztikona argindarrik daude, Orgoian daude, 4 errizkatzeki, orotara 3000 biztale egongo direla, negur arte, gero biztalerien kopurua, sosatekona geizten da beko errizka batera, baina poblazioan erdi egitxe gora bera bertan gelditzen da. Orduen argindarra ukitzea, ordenagailu pare bat badekiez ja, gero sakeleko telefonoak naiz eta koberturarik eta ez izan momentuz, baina ez teki argindarrik, orduen geizten dire, argita garri, berriko gizonak, kasu honetan han Pakistanen, ez, dire suniak nahiko integristak, orduen emakumeak ez deko ez ahotzik, ez hitzik, ez inongo eskubiderik, orduen gizonen esku dagoz bertan, eta gizonetirez, geizten direnan beko herrira, 12 kilometro egin ostean, 1000 metroko desnibela berantza, baina gero 1000 metroko desnibela positiboa gorantza berriz ere, orduan, 24 kilometro egiten dutela bakarri beraien sakeleko telefonoa kargatu alizateko, argazki bat atateko, edo eta bar, orduan, horregaz dan asanda dago, ez? Batzutan hori berriz ere empatia, berbea, ez? Empatia, askotan ere, nik izango nuke beste bin ere Euskal Herria, eta ni neu ere erortzen az askotan. Ikusten dozunean persona bat, edo persona bat erdizka horrela dijoala, eta ostra, batzutan jarri beharko gineteke bereien buruan, ez? Kritika bat jaurti aurretik, ez? Mundua konpontzea lortu bitartean Zeari itxoite Zen gaur ere zure beldurren mente Utxeratea Zotea noche doce barro Otorgabatu la que me estén me pate Naizanen oie maizer, laster, bazter baten geldituko dira eta zer. Gehiago balio du. Milak egiten duten apurbanak, batek egiten duen mila baino. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut Ta gauza bera egin dezakezu zuk Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik Ez da amespat nire nahi ala baizik Etxean
Kolore arroxa, kolore bat baina askoz ere gehiago dela gogorazi nahi dugu. Azkenean nahi duguna da, arroxa kolorearen atzetik, historiak gaudela. Familiak, emakumeak, gizonezkoak, langileak, ikertzaileak. Eta bereziki, gaur aipatu nahi duguna da, detekzio goiztiarra eta ikerketa direla misio honi aurre egiten lagunduko diguna. Utzi da zu bide berri bat egiten zure alboan jarrita. Zipoza elkartea bea da gaur egun 35 elkartez osatutako elkarte bat. Elkarte guztiak dira, izaera bereziko gaiak lantzen dituztenak eta oraindik ere betegabeko eskubideak ere badituzten elkarteak eta haur eta familiek osatutakoak. Denok elkartuta gaude, dugu elkarrekin, guztiontzat beharko luken herri inklusibo bat eraikitzen ari gehala euskeratikan eta euskarak. Hori da Bizipoza elkartea bera. Juneren Egoak 2013 urtean sortu egin zen, gure inguruko lagun, familia laguna dana, alaba hil zitzaielako minbizia askota. Orduan, bere familiak zer egin zuen, elkarte bat sortu. Zertarako dolua edo gaixotasun bat pasatzen ari diren familiei laguntza emateko. Batzutan, estamentuek edo ez dira heltzen behar guztiei eta horregatik jarri ginen martxan. Datorren urtean 10 urte beteko ditugu. Da proiektu oso berezia, oso hunkigarria, voluntarioz osatutako proiektu da eta horrela jarraitzen dugu. Espero dugu hain beharrezkoa ez izatea. Horrek esan nahi du behar guztiak osatuta daudela, baina momentuz horrela jarraituko dugu. Mundu berri bat guztiontzat proiektua, kantu eta bideoklipen proiektua da, aurten 3. edizioa martxan jarri dugu. Elkarte guztiek aurten sortuak izango dituzte bere kantua eta bere bideoklipa. Orduan Bizipozan komunitate oso batzen gea eta proiektu zehatz honetan ere elkarlana da nagusi. Elkarteak eta euskal sortzaileen artekoa. Hau da, elkartasuna eta kulturaren arteko elkarlan bat da. Orduan prozesu guzti hau ere, elkarteak, sortzaileak denok eskutikan egiten dugu. Eta, zehazki Juneren Egoaken kasuan, erabakitzen dugu batea, eta gero, nola ez, letragilea kasu honetan Miren Artetxe da, letra sortzeko elkartearekin da, harreman zuzena izan behar duna. Orduan bide horretan, letragileak ere elkartearekin harreman du, hortikan sortu, ezkenean elkarrekin egitea dira. Beti Bizipozaz fidatzen gara. Guretzako da lujo bat egotea Bizipoza. Guk nahi genuen parte hartu proiektu eder eta erraldoi honetan. Orduan, naturaltasunarekin egiten degula lan, guk beti esaten dugu, egal egiten dugu, laguntzen dugu bakoitzean. Juneren magia jarraitzen dula gurekin eta simbolismo horrek oso ondo isladatzen duen guretzako zer dan Juneren Egoak elkartea ere. Orduan, egan hitza, gurekin dago. Bizipoza da elkartasuna, elkarlana, komunitate bat, hizkuntza, pertsonak, familiak, elkarteak, eta esan bezala komunitate oso bat, Bakarrik ez zaudela sentitzea. Gure leloa da Eduardo Galeanoren hitz bat. Jende txiki askok, leku txikietan, gauza txikiak egiten, mundu alda dezaketa. Uste dut, Bizipozan gaudeno guztiok daukagula sentimendu hori edo ardatza edo helburua. Eta nik ere pentsatzen dut gauza txikiekin aldaketa handiak egin daitezkela. Eta hori gure esku dagoela, nola baita esateko. Merezi eta aitortza bat, merezi dutela elkarte guzti hauek. Gehien bat elkarte guzti hauek egunero egiten duten lanagatikan eta gizarte honetan hori aportatzen dituzten baloreengatik egiten duten lan horregatik. Eta esan bezala eskubideen aldeko lan honetan komunitate oso bat. Zer ematen digu guri poza familia baten aurpegia ikustea eta eske barrutikan sortzen zaiz. Unkigarria da batzutan zenolako erantzuna jasotzen dugun familiengatik. Guk beti pentsatzen dugun, ematen dugula gure denbora, gure energia, baino egia da, ematen dugun baino gehiago jasotzen dugula. Eta horrek baietz ematen digula poza, horrek baietz ematen digula energia jarraitzeko. Ez dakit, eske hau ezin da esplikatu hitzekin.
Eskerrik asko, kolpez kolpe, eskerrik asko, eskerrik asko. Behar zintuztegun, behar genitxuen elkarrizketak amikazeak, behar genitxuen filtro zorragarri horreik topatu, behar zaituztegu hor, eta, pues, oixe. Hala, segi egurrian. Haupa, kolpez kolpe, jarraitu hor. Kolpez kolpe, gizartea eraldatzen, gizartea hobetzen, eta kolpez kolpe, bat